Haupa ekipo, semouz. Bueno, gaurko bideo honetan estiramentu orokorren errutina bat egingo dugu. Goiti berak hasiko gea, eta lehenikan lepoarekin. Sorbaldadak ondo lasaitu, beraka beira. Bueno, ni nahiko askar egingo dut bideoa, baina zuek etxen 20-40 segunduko iropena bengo jozue. Estiramentu bakoitzari, bale? Oain lepoa egin eskubira, lepoa egin eskerrea, eta beraka. Zerbikalak pixka tiratzeko. Bale, soltatu pixkat. Sorbaldakin hasiko gea, deltoidea pixkat. Ondo gurutzatu, tira ondo. Beste aldera. Bale, oain tricepsak ingungo gea. Beso bat. Eta bestia. Bale, oain dorsalan partiak ingungo gea. Luze besua gora. Eta ondo tira parte guzti hori. Beste aldea. Estiramentu honek asko lasaitzeu. Bale, berzi soltatu pixkat. Bale, bai jungo gea, vertebra batetik beste vertebrara, poliki, bai. Zerbikaletatik hasiko gea, oso poliki, presik ez dekau. Suabe. Hemen gehienak beti presakin, ez dekazu bate presik. Vertebra batetik bestera oso poliki. Sentitze jun, dorsalak, lumbarreta iritsiko gea, eta hemen txepixkat hor zintzilik auta gehatu berritikan. Bote batzuk ondo lasaitzeko, alde batetik bestea. Oiden, eta berrize, jetxik egan bezala, baina alderatziz. Lumbarretatik hasiko gea. Dorsal eta sartuko gea. Dorsaletatik zerbikaletara. Eta hor pixkat ondo moitu, sorbaldak. Lasaitu pixkat, eta oso ondo. Bale. Urrea jongo gea, pektorala estiratzeko. Besua zabalikan. Eta kontrako eskura jongo gea. Mantendu. Beste aldia. Vale, pektorala oso musula ondila da, así que goiko firbak estiratuko ditugu, besua pixka diagonalen jarrita. Oso ondo, ondoren, bizkarrezu guztia ondo estiratzeko, lagoketan jarriko gea, sorbaldak eskumuturren azpin, eta belaunak gerritan azpin. Beso esku bila luzautuko deu, eta kontrako hanka ahatzea. Eskua ondo tira aurrea, eta hanka ondo tiratzea, luzein bergea. Luzatuko bagina bezala. Harik eta hau alterno egitea badekazue. 10 aldiz, 5 eta 5 gutxienez. Bueltarte jamango deu, eta bain gluteua estiratuko deu. Hanka bularraldeak harri, eta kontrako eskuakin tiratuko deu. Bizkarralik eta gehien mantendu, lurren pedatuta, eta ondo tira. Beste aldia. Vale. Gluteo ere bai, oso musula ondila da. Así que beste figura batzuk estiratuko ditugu. Eta aprobetxatu zebai piramidala. Estiramendu hau, lumbarretatik sufritzen dezuen jendiantzako oso gomendagarria. Bale, berriz buelta erdia, eta bain soa ziliako estiratuko dugu. Hanka bat aurrea, 80 gradu, kontrako eskua gora, eta gerritikan aurrea ingo dugu. Retroversio bateginez. Beste aldia.
Bale, guazen noain, postura hau aprobetxatuz, izkiotik belak estiratuko ditugu, hankaren atzekaldia, alegia. Beste hanka, honekin gehiago kostatzen zaiak, ondo tira, bale, guazen noain, kuadrizepsak estiratuko ditugu, lehenengo hanka bat, horreka pixka mantendu, ez behizuek gehiagi estiratzen, bakizue, gluteoa iztutu eta tentzio gehiago igertuko zue kuadrizalden. Beste hanka, bale, guazen noain, gemelokin, edo hanka pelotak, hobeto ulertzeko, pareta baten kontra jongo gea, eta taloiak guztiz lurren apoiatuta aurreak atiratuko deu, puntu hori bilatzen. Beste hanka, vale, eta azkenik soleo astiratuko dugu. Hanka peloten azpiko zonalde hori. Erdi belauniko jartzen gea eta berdina taloia bate separatu gabe lurretikan, pixu aurrerantz botako dugu, tentzio puntua berriz ere bilatzen. Bale, hoxe esan dana. Animatzen zehazten eta etxean iteko estiramentua dira. Karrera baten ondoren, eskiatu ondoren, nahi zuena. Gero arte.